Aitor eta Sustrai ikasleak zirezte. Gaur, mozoko eguna omen zen lizeoan, baina bakarrak ziste mozokoturik. Aitor hasita, iruna bertso zortziko handian. Gure lagunei falta zitzaien data ongi zehaztea, ta ara nola trompatua den, hemen bikote gaztea. Bi mozorro eder bi pertsonaia, gure autu ainaskea, baina ez da gauza erresa, mozorroak erantztea. Zuk sombrero bat jantzi duzuta, gona bat liraina, eta ni berriz txapeltakaiku, ure peleko hartzaina. Oso argiak baigira biak, argiegiak alabaina, eta urrian sartu digute apirileko arraina. Ni sombreiruaz beraz Mexikar, ta zu hartzain euskalduna. Begira arrain tipi bat atzean duzu laguna. Mutil isila izan naiz beti, umila eta biguna. Aspaldidanik itxoiten nuen, nabarmentzeko eguna. Irakaslea etorri zaigu, ta harridura seinalez, guri begira ola jarri da, bere keinu bere elez. Paso eginda hor segitu du, hello, goodbye, no eta yes. Urte osoan mozorrotzen da, inglesezko irakasle. Beraz ingles bat kukutu oida, maisu honen antzean, ta guk mozorro ederrak gugana begiratzean. Ni Mexikarrez mozorrotu naiz, lehen zenion antzean, pentsa ze ongi hariko naizen espainoleko klasean. Baina inglesa dugu oraindik, ta hori agintzen du orainak. Irakasleak hor segitzen du, mugitu gabe beka.
inglesez daki, ure